Pobrezia igotzen ari den fase bat bizitzen ari dugu, eta fase hori gertatzen ari da hiru arrazoi ezberdinengatik. Batetik, soldatek erosahalmena galtzen ari dutelako, bestetik, elikagaien eta energiaren prezioak igotzen ari delako, eta azkenik ere, badagoelako interes tipoak gero eta altuagoak direlako. Eta guzti hori gertatzen ari den bitartean, ikusten dugu nola, bai, IBEX 35-eko enpresak, 35-eko enpresak, eta baita bankuek ere, beraien irabaziak biderkatzen ari dituztela urtez urte. Gure ustez, guzti hori ematen ari da, azken finean badagoelako estrategia amankomun bat, bai gobernutik eta baita patronalek ere. Eta estrategia horren helburua da, soldatek gero eta pisu gutxiago eukitzea. Egoeran horrean, gure alternatiba mobilizazioa da, eta hori da egiten ari duguna, bai kiroalkudeaketan eta baitare erresidentziatan aurrera maten ari ditugun greba sektoreetan. Eta estrategia berean ere kokatzen da gaurko manifestazioa, karta sozialak ditutako mobilizazio honek dauzkala aldarrikapen nagusi bezala urrengoak. Lehenik eta behin, gutxieneko soldata eta pentsioak igotzea, sektore publikoaren, sektore elektrikoaren, energetikoaren publifikazioa, kalitatezko zerbitzu publikoak aldarrikatzea, eta azkenik, sakoneko erreforma fiskal bat egitea. Azken finean lortu behar dugulako, gehien daukatenek, gehien ordain dezaten. Pobrezia edo pobrezia arriskuan dauden jende kopurua igotzen ari da, gainera emakume aurpegiarekin. Eta hau gertatzen den bitartean, Josu Jon Imaz, Repsoleko presidentea, eta Ignacio Sánchez Galán, Iberdrolako presidenteak esaten digutena da, beraiek gero eta aberatsagoak izateko, gero eta diru gehiago batzeko, guk langilok pobretu behar garela. Langilok martzen gaude, esaten diogu ez dugula onartzen, eta gainera esaten dioguna da patronala Nafarroan ez duela arrazoirik. Patronala Nafarroan esaten duena da Ayusok bultzatzen duen fiskalitatea, UPNek eskatzen duen fiskalitatea ezarri behar dela. Hau da, gutxi ordaintzeaz gain, ordaintzaile txarrake dira. Eta hau, zuzendu behar da Nafarroan. Horregatik, Maria Txibiteri, Nafarroako gobernuari, interpelazio zuzen bat egiten diogu. Eta esaten dioguna da, aberastasuna banatu behar dela Nafarroan. Eta egun dagoen indarkorrelazio hori aldatu behar dela. Eta indarkorrelazio horretan oso modu argian ikusten duguna da, Navarra Suma, PSN eta Geroa Bai, ez dutela Nafarroan fiskalitate justu bat. Hori da, hemen aldatu behar duguna eta hori da dugun erronka. Horregatik pentsionistekin batera, eragile sozialekin batera, sindikatuak mobilizatuko gara gaur eta mobilizatuko gara etorkizunean, benetan aberastasuna banatzeko eta presioen kontrola izateko hemen Nafarroan ere.